Jaun Andreok zuekin, mago galat bat. Ikusiko duzue gaurko osagai printzipala kapelatik aterako dugu. Bai, bani joa. Iki miliki kikli. Estatea. Bani joa, bigarrengo aukera utzuko jazu, ezta? Bani joa, Abrakadabra. Ba! Bale berriro, Ai, ea reindia gaur. Joseba. Ba, hemen aurrengo osagai printzipalatean aian. Ez. Mugimendu ondo inbarra. Mugimendu ondo inbarra. Saiatu nauk. A kolpetsua. Eta oin bai. Zerillo Oin bai. Ikartu. Listo. Hemen bai magua benetakoa. Ai, ama. Hemen da gaur tipulak. Betu nien magua nengo epizkat. Venga, ikusiko zuen gaur. Ze magia pila ingo dugun gure gonbidatuak. Eskerrik asko, Tor. Eskerrik asko. Baka osagaiak eta baka magua. Iu! Bueno, lagunak, eta Aitor edo Tor magoa. Bila balito, ezta? Bueno, azteko behin, eskerrik asko etortzegatik eta gure osagai printzipala ateatzegatik. Bueno, gaur nazioarteko magoen eguna da gaina, ezta? Hoize. Hore bat, ezta? Egun galanta gutzako, bai? Egun galanta. Bueno, azteko eta behin ningo deuna da sopa bat tipulana eta aldi berian magia pixkat ningo aldezu. Egingo dugu. Egingoek. Bai. Hau, saio bikaina datorrena. Bueno, lagunak eta Aitor, garatuko jat nondik noa ebiliko gaituken errezetakin, bale? Ingo deuna da sopa bat tipulana. Oso errezeta simplia, ingo deuna da gurinetan tipulak ondo potxatu, behin ondo potxatuta daudenean irina botako diu, pixka batuko deu, eta horren ostian ardotxuria botako deu, eta oigutxi balitz, ja, ura botako deu, eta sukaldatzen utziko deu. Tipula sopa simplia. Gero zeingo deu, hemen bai, ogila dakau, ogi zarra, ingo deuna da xerra batzuk moztu, pixkat tostatu, lapikuan, eta gero ontzitsuak ordazkau, ingo deuna da, ontzitsuan sopa jarri tipulana, nahiko potolduta, geho ogitxok jarri gainean, gazta raiatu eta labian erre. Hoi izango da oinarria. Eta lagunduko deu beste plater batekin. Eta beste platera hoi izango da, arrautzak, egosi eta prejitua. Ikusiko zuen, ze ingo deu? Arrautzak hemen dazkau, ingo ditugu egosi, baina 5 minutu. 5 minutu zertako, huevo pasau por agua esatean bezala, barrutikan xamurra gelditzeko gorrengua, ingo ditugu zuzenien uruetzeta sartu, ondo zuritzeko, zurituko ditugu, eta ingo deuna da, irina, arrautza eta hogixetutik pasa. Prigituko ditugu olio askotan, eta hori jarriko deu gazta krema baten gainean. Gazta krema iteko, hemen dazkau gaztak, ingo deu zatitu, esne gainakin sukaldatu, grumito geratzen basa eskigu, berrinduko deu eta iragatzi, eta ingo deu plateran azpin jarri gaztan krema, arrautza prejituak, eta gero hor dazkau, namu arraian arrautzak, gainetu botako eskiogola. Apaintzeko eta gatzan puntu emateko bai. Ados? Elegante. Zemuz moldatzea izukalden. Bueno, magia nobeto. Bain jak, magiatxo bat ingo jak. Azteko. Eitu, magian be bai osagaiak erabiltzen dira. Sukaldean erabiltzen da hori, Bai. Hau asko erabiltzen da, ez da? Bai, lotzeko gauzak eta. Kontua da, magian be bai, honekin egingo du bakrik, baina magian be bai osagaiak modukoak. Esaten da sukaldaritzan osagaiak sortzen dutela platera, baina gero be bai platera osagaien batuketa baino gehiago dela, ezta? Bai, arrazak. Adibidez, gaur erabiliko dugu horrik dugun tipulak, baita ere... Aritxo horiek, edo? Irina. Bai, bale, osagaiak egin gehitzen. Urina, gero gazta be bai erabiliko dugu. Bai. Eta arrautzak be bai. Baitare. Eta hogila. Bale. Bueno, hainbat, ezta? Hainbat eta hainbat gauza, bale. Eta gero, esan duzun moduan, lapiko txoan eta sukaldatzen jarriko dugu, ezta? Bai. Sukaldatzen jarriko dugu, astiro, eta zuk esan duzun bezala, sopa edo, potoldu inbarra pixkat, ezta? Puntatu inditu, kelaiak esan. Potoldu inbarko da, sopa, ezta? Eta horrelako, moituz ez daukagu platera guztiz, ezta? Bale. Gero zer din behar da, platera,
ondo Apaindu. Eta beti, hortxe ja ez den erortzen, hortxe. Baina gero bukaeran, faltatzen dana da, sukaldaren ikutua, ezta? Bai. Ba, hortxe torriko da. Hori neure ikutua. Eta ja, osagaiak beharrean, plater osoa. Txantxetan nahi aiz. Guztiz, lepo. Jostu nahi ze bai aldiberian, Ona, Igual gaur sukaldatu berren magia eta magia ibiliko baituk, ez da? Ibiliko baituk, bai. Bueno, laban ebango dio pixka eta lehen da bizi. Nik hemen, tipula jarriko ditu gurinetan esan deun bezala, eta zu lagunduko jazu, behitu, gaztatxoa ingo deu, zati txikitan ingo deu dena, Vale. gero esne gainetan goxatzen jartzeko lapikoan, bale? Ederto. Ona. Bueno, magia guztia. Hau, barruan eman behar da, o magoa in alda edo jaio iten da bat? Bueno, nik uste dut, gustoko dozun guztia bezala, barrun eran behar da, ezta? Gero, profesional bihurtzen zarenean, bai, ogibide bidetzerakoan... Gero garatu inbiar da, baino barruan pixkata eman inbiar da, ez da? Zeo, zukaldean bezala, ez da? Zeo zer uki behar duzu hor barruen, gero ja garatzeko, eta bai, hori grina hori bat txikitatik. Baino, garatu inbiar da, bai, hor barruan dakasuenak hori, hoi landu gabe, ez du balio, ez da? Ez deko zentzurik, bai, ikasin behar da, dena moduan. Dena bezala. Hoi da, praktikatu, ensaiatu. Dano dakiu biziletan ibiltzen, baina ikasita geho, ez da? Hori da. Eta zein ibiltzea ondo, asko ibiltzeana. Hori da. Ona. Eta nola atea zitzaizun grinago txikitatik, noiz hasi zinan aurrenengo zure trekimainak iten eta? Ba, niko gogatzen dodan, ikusi neban lehenengo magia izan zen, nire aitite. Aitona, Bai, txikian nintzenean, ez dakit 4 urte edukiko nituen, edo 5 urte, alako zeu zer, eta kartekaz jada berak egiten zituen pare bat kontu. Bera esan magoa, baina kuskuseroa bai. Xelebria guan ordu, kuskuseroa. Bai, eta egiten zituen horrelako kontuak. Eta gero, nik grina neukan nola egiten zan ikusteko, ez da? Eta batutan pasatzen da, uminek ikusten da benean, magian atzean hor sekretu bat dagoela edo, horre magia galdu egiten dutela, eta nire kasuan alderantzi izan. Jakiterakoan hor sekretu bat zegoela, nahi nemana izan, sekretu hori ondo egin, ondo garatu, jendeak flipatzeko. Bai, zukitzen zenun aitonakin, jendea zurekin iteko, ez da? Hori da. Nik oso garrantzitsua... Zen izan zan garrantzitsua... lehendabiziko truko hori ikasi zenduna, o truko, nola deitzen dira gauei? Trukoak dira? Jokoak, jokoak dira. Bai. Egia zan, karteka zan, eta zan horrelako historio moduko bat, kontatzen ebala nire aititek, egiten eban zaldiekin eta erregeekin, zaldiak zirala lapurrak eta erregea polizia, ez dakizte banku batera, eta hor ateatzen ziren azkenean lapurrak garaile, ez dakit zelango metafora sekon horren atzian, baina lapurrak garaile ateatzen ziren hor. Ba, egia esan lapurra garaia askotan ateatzen dira, zoritxarrez, mekatxiz lamar. Baina, bueno, ona. Eta hori garatu zen du, baina noiz izan zen adibidez, lehen da biziko aldiz, holtza bate ego zinana, edo tokatu zitzaizula magia hauekitea jenden aurren. Bai, niko garatzen dute Gabon sarrean, urtero egiten nebala lehenguzuekaz eta aitita mamaen etxean, egiten neban magia familien aurrean, baina ja 16 urtegaz edo ja egin nebala jendean aurrean, hor taberna baten, eta sin red. Familiako eti dauka zure... Bai, dana barkatzea izu, familia. Hori da, dana barkatzen du. Baina, benetako publikoak ez beti. Eta orduan hori izan zen diferentzia. Eta gogoratzen dezu zen bat truko, nola prestatu zen duen egun hori, o nola izan zen egun hori? Egia esan da oso urduri, karo, osea... Gaina urduri zaudenian gauzak ez diain ondo ateatzen, ez da urduritasunakin, ez da? Zuketxean egiten badozu euneko euna monal badozu etxean, gero publikoan aurrean oso zaila da horre euneko euna ematea. Orduan oso ensaiatuak, eraman berdia gauzak, gero euneko eune ateatzeko, ez da? Bai, hori da. Euneko berreune hon bertzea ensaiatuta, euneko eune ateatzeko goltza gainean. Hori egi galanta. Praktikatu behar da, eta gero gainera magiak badauka hor barneko bizitza bat eta kanpoko bizitza bat dauka. Zezuke ez da bardina egiten duzuna, esaten duzuna egiten duzula, eta publikoak ikusten duena. Hiru gauza diferente dira, eta zure munduan aldi berean hirurak euki behar dituzu. Eta, hori bebai trebatu inberda. Zeuki behar du mago batek mago bilakatzeko? Zeuki behar du? Nik uste dut bakarra edo lehenengutakoa afizinoa. Zaletasuna, ez da? Zaletasuna. Gustoko izan behar dozu, ze gustoko dozuna azkenean plasterren zitzen duzu. Etxean egatzen, da orduan bila bat aldiz aldezu ensaiatu, aspertu gabe, ez da? Hori da, eta gero, konstante izan behar bai, ze gauza guztiekaz bezala, ez da? Albo batera usterakoan, ja, ez dozu garatzen, zuk esan dozu. Dudi gabe, ona.
Eta, gero ez dakit, autodidaktasea, edo hau adibidez eskola batea juntzea, edo nun ikasi dezu hau guztia. Bai. Zeratik, azkenian... Hemen Euskal Herrian, bai badauela horrelako, tailerrak eta eman ditut nik adibidez gaztetxuentzako, edo, baina eskolarik ez daukagu. Ez dago formaziorik, ez da profesionalki. Hori izan behar da autodidakta, nik txikian nintzanean, horrelako magia kutsa bat edo oparitu ziaten, eta gero aurrerago liburuekin eta ja hasi nintzela, liburuak irakurtzen eta bar, eta hor lortzen dozu apubet garatzea. Gero ja nagusitago ezagutzen dozu beste magoak dauzela zure inguruan, ze bada horrelako mundu paralelo bat moduan, ni bapatean kontuatu nintzen, nire gurasoen etxe alboan bizizala beste mago bat. Eta nik ikusten nebala kaletik, baina ez nikian, bera magoa zala. Eta horreri esker, sartu nintzen Bizkaiko magoen elkartean, eta batzarrak euki, kongresutara joan, horra dago mundu bat. Eta mago asko aldaude Euskal Herrian, asko altzeate? Afizioa daukienak bai, adibidez, ni Bizkaiko elkartean nago, eta Bizkaian egongo gara 60 bat edo, baina afizio, gero profesional gutxitxo hau, profesional egongo gara 5, 6, horrelako zeuzer 7 Euskal Herri mailan. Eta prinsipiantiak iraitona bezala, mordo bat, ez da? Mordoa. Oiek bai. Nire badakata nahi bat, guztai saiola bere kartak hartzeitula gabonetan, da bere gauzak iteitun, eta beti dago familia nola celebre bat. Bai, txistea botatzen dituena, edo magia egiten duena. Edo bestia dantzari dana, hoi da. Oie, ja, puskatu dituk, bota honea, esne gainan barroa. Vale, martxan da gabori. Eta, eta magia hori guztitatik zenetan sentitu da izo beto, ze gustatzen zaik gehiago, hor beti daude batzuk izu esaten zuna kutxeta sartitula pertsonak eta moztu iten diana eta ez dakize, o beste batzuk animalik atea arazten dituena txapel baten azpin, eta beste batzuk kartak inibiltzen dianak. Ez dakit, bakit pixkatan nahi ematen diozula, baina igual baten hartu zen un oinarria, gero bestian gehiago garatu, ez dakit nola moldatu zean. Gero gauz asko probatu ditut, eta modu asko dauze magia zatitzeko, izan alda, erabiltzen dituzun elementuen inguruan, edo publikoaren inguruan, izan alda nagusiak izatea, edo txikitsuak izatea, edo familiarra izatea. Claro, beti aldatu moldatu behar dezu pixkat, ez da? Ariarekin egin duguna hori oso gertutik ikusi alda, baina gauza handiagoak baldin badira, hori ezin dozu estenatoki handi batean egin, orduan horrekin bai. Eta niri gehien gustatzen jatana da estenatokian, egiten dana. Bai, eta batez be, ikuslego familiarrantzako. Igual familiko zerbait, edo urte bukareko lan kontu baten, Bai, txikitsuekin horre hartu emon hori estenatokian gustoko daut. Bai, gertukua bat-batekua eta hor ikusi behaien arpegi. Telebistan pizka trampa asko daude ditia, ez da? Telebistan ikustean nik hainbeste ez sinisten, da aurreza da honian beti gehiago gustatzen zaik, ez da? Hori pasatzen da. Telebistan ikusten duzuna da diozu, hor, konpintxa eta hongo dira, edo moztu indute, auskalo. Baina zuzenean hori ezin da. Baina zuzenean ezin da. Bueno, lagunak, hementxe, gazta krema martxan jarri deu. Hau, ingo deuna da arrautza egosi, baina arrautza egosteko 5 minutu eta puntuan ateatzeko gu normalen arrautza egozten deu ura hotzian jarri, arrautza bota irekiten hasten danean 10 minutu. Baina hori iteko garaian 5 minutuan ateatzeko batzutan ez da ondo ateatzen, zera epelian gehiagik kostatzen zaio irekitia eta gero gogortu itea gorringoa. Ordu ningo deu, irekiten hasten danean botako deu, eta kronometro emango dio. Eta orduan bai, 5 minutuan atea, eta urotzetan sartu, 5 minutu egoteko justu 5 minutu. Eta hau dana esan da, ingo deuna da, Gorbeia lore zaintzara jungo gea, eta uda berriko baratza nola kudeatu, erakutsiko digute. Guazen bertara. Kaixo Joseba, Iñaki naiz Gorbeiatikan, eta gaur erakutsiko dizuet nola ereiten dien barazki batzuk. Bueno, hauek dia gaur prestatu dituten hasiak ereiteko horturako. Baitugu txalotak, baditugu baitare babak, baratxuriak eta tipulak. Eta bukatzeko baditugu baitare hilarrak ereiteko. Normalmente hasiak aldira erein, bai baratzian direktamente, edo baitare hasitegitan. Hau dire hasitegi batzuk, guk hasiak hemen erein ezkeo, kontrolatzen dugu hobeto noiz hotza egiten du, noiz beru egiten du, noiz ura behar duten, orduan aldugu erretiratu, aldugu euritaratea, edo alditugu babestu. Eta gero, heldutakoan edo hasiak ateratakoan, alditugu ja
hortura pasatu ja indarra dakan orduan. Landaria ja indartuta dagoen orduan, alditugu pasatu ja hortura edo baratzera, eta ja haunditzia egiten du, eta fruta mate egiten du, datorren dut berrirako. Hasiko gera, lehendabizi, hilarrekin. Hilarrak alditugu, idurnaka, dolaunaka, solo bako txian, taka, hola jarri, behin ja jarritakoan, ingo duguna da, pixka bat zanpaldu, lurrian sartuta gelditzeko, eta gero, emango diogu ur pixkat gaindik. Hilabete bete sola, hasiko dira ja lurretik atetzen. Eta pixka bat, 10 zentimetro dola, lau bihatz gutxiko bera altura hartzen duten orduan ja prest daude lurrian jartzeko ja direktamente. Eta orain baita ere erengo ditugu baba batzuk. Baba txikia dena hau, Gasteiz inguruan da asko ibiltzen den baba mota bat. Hauek ere berdin, idurnaka dola jarriko ditugu, solo bako txian, eta ingo duguna da, zanpaldu. Hau, Joseba, seguro ezagutzen duzula baba klase hau. Hau askotan jartze dute urdai azpiko pixka batekin, da hola perjituta, eta oso goxo izaten da jateko. Bueno, hauek ingo ditugu ja lurretan sartu, eta hauek bukatzen ditugun orduan, gero ja egingo duguna da, bai baratxuriak eta txalotak, eta horiek ja hortuan ere ingo ditugu. Hemen gure hortu txiki honetan. Baratxuriak betiro, inberdioguna da zaina azpikaldea eta tontorrau goikoldea. Bestela, zaizu ondoteako, Normalmente, 10 zentimetro, batetik bestea. Tak, hola sartu. Eta gero badakagu itia baitare, nahi izan ezkero, baratxuri tiernua biltzeko, gero, hau, osorikan sartu, eta honek gero aterako ditu sustrai berdiak. Eta sustrai berdia horiek, gero moztu eta tortilla freskoak iteko eta holoko gauz egiteko. Hoi Joseba badaki oso ondo nola egiten dian. Pixkat ez taldu, eta gero urestatu beharko ditugu pixkat, eta listo. Eta gero baditugu baitare txalotak. Hauek Josebak ezagutzu ditugu baitare oso ondo, saltxak eta egiteko oso famatu den tipul mota bat. Tipul honek egiten du gutxiko bera baratxuriek eta bezala. Zuk ere egiten duzu tipula, eta honek bazterretatikan aterako ditu beste tipul txikiak, eta hoi edia gero biltzen dienak udaberri aldera. Eta hauek berdin, taka, lurrien sartu, baratxurile bezala. Sustraiak azpiko aldea, eta txontorrau goiko aldea, bestela ez dia ondo jaioko. Hemendikan aterako die igual dozen erdi bat, 10 bat, beste tipul txikiak. Gero jateko erabiltzia posible ditugunak. Bueno, gu, ari gera horto txiki honetan jartzen hauek, zergatik karo, horto txiki hauek baratza handia ez dituzten antzako, pues hauek terraza batean, o balkoitxo batean, o jartzia badago, eta horre etxerako haina fruitu batzuk atetzia badago. Eta gero badakagu beste tipul normala, tipul hori ja, ensaladatako eta ebiltzen den tipula, baina hau da, Europan iparraldian ebiltzen duten landaketa mota bat. Hau edia bulbo txiki batzuk, eta hau, klaro, Europan iparraldian nola, hemen baino hotza gehiago egiten duen, pues, geratzeko arriskua dago, bestela landaria jarrizkero, eta hola, lurrazpilan taka tapatuta, ez daka gelatzeko bildurrik neguan. Eta neguan zehar sustraia egiten juten da, eta udaberrian eguzkia berotzeazten den orduan, tak eta gorak atetzen da, berdia, eta udaberrirako ordakateko zetxa. Bueno, Joseba, ikusten duzu, ja udaberriko hortua eta hasitegia prest dago. Orduan garaia izango da, gero ja fruituak bildu eta plater goxua prestatzeko. Gorbeia lora zaintzatikan, ondo segi eta horrengo bat arte agur. Ona, Iñaki, ona, nahekenien honea etorri, aholku gehiago ekarri, eta lore batzuk ekarri guri jartzeko bai hemen. Bezarka da handi bat, eta gehi esan ze baratza txukuna eta simple eakutsi ezun etxen jartzeko mukua. Bezarka da handi bat, eta urren arte. Gu gurian jarritu, behitu hemen tipula, ze itxura hartzen nahi da, Gutxinez, karamelizatua hartu behar du, gero sustantzia eukitzeko gure sopak, eta gaina, gurinetan iten bazue, hobeto da, zeatik anola bere ikutu berezi hartzeu. Guain hemen utziko du pixka gehiago iten, gero esan deten bezala irina botako jo, eta gero gainuntzeko osagaiak. Eta zu lagunduko jazu, behitu, majau pare bat ingoitugu. Eta kau lan gehiagi, gero pasaber ditugu hile garrautzetikan eta ingo duguna da, behitu, majau bat perexila eta olioakin, gero
plateran gainetik botatzeko, eta beste bat hor armendola batzuk tostatuko ditugu, eta beste ingo dugu berdina, baina armendolegin. Eta bat botako jo arrautzai, eta bestia tipula sopai. Hemen inbiar desuna da. Hartu olako 4 edo 5, ostotxo bakarrik hartutuko ditugu, eta lehen da bizi hemen ingozu masatxo bat. Eta masatxo hori iten desunien, olio bat pixka botatzen jungo gea, eta ingozu olio bat perexilana, bale? Venga. Eta hemen, erreportaien erdian ibili geanian sartu ditugu arrautzak bertara, eta guain arrautza hauek ondo zuritzeko, eta esan duen bezala deno, barruko gorringua ondo mantentzeko, ingo deuna da, ur hotzetan sartu. Eta ur hotzea, hau eta egozi dia, hemen uste ditugu hola, eta gogortu ingozian, ja uran beruakin. Uretatik ateatare bai, behaien beruakine igual gogortu ingozian. Orduan honena izate da, urotzetan sartu eta egozketa hori moztu. Pasta itaite zaion bezala, berdin. Bueno, launak, eta hemen jarraitzen deu, urtarriak 31, magoen nazioarteko eguna, eta nolatan sortu zan egun hau? Zenek sortu zuen egun hau? Ba, behitu, badago horre San Juan Bosko eguna da hori, edo Bosko deunaren eguna. Bai. Eta, bueno, bera, apaisa zan, eta bere apaisen azalpenak eta kontuak emoten gaztetxuei, eta magia iten eban. Vale. Magia zan bere erremintako bat, eta, ba, ordune hartu gendune gure patroi modun edo, eta urtero, egun horren inguruan, ba, aurreko asteburuan edo urrengo asteburuan, edo segunen noiz erortzen den, batzen gara elkarteko mago guztiak eta bazkaldu egiten dugu, afaldu egiten dugu, eta tartean magiak egiten ditugu, eta, bueno, giro ederra sortzen da. Ona. Eta orduan, hemen sortu zan egun hori? Ez, mundu mailan. Mundu mailan, bale. Bai. Eta, Aitor, adibidez quedada horiek ititu zuen nazioartekoa denez igual beste herrialde batzutakoak indenta hola? Ez, normalean Bizkaialdean bakarrik? Normalean Bizkaialdean. Etxean egiten dugu. Batu egiten gara, afaldu, magiak egin, danak berriro horpegiak ikusi, eta... Eta adibidez, egun hori iristen danean ja badakizu, jode, betiko hau etorriko bere magia horrekin, beste hori etorriko bere... Beti dago. Egun hortako zehoz berria eraman berdek. Beti dago. Tipikoa, beti marina egiten la bena. Baina, bueno, zaiatzen gara beti zeuser berria... Zeuser berria izan, zeuser berria eroaten, ba, jendeak gutxien diferentziak ikusteko urte batetik bestera. Eta honek lanian nahi dek, ondo. Eta, hori guztitatikan, gero zuen alten elkarte zeatenean da, hor gaina egun bereziak ateako dira gero zuen artetikan, ez da? Ez dakit iten dituzuen bai ikitaldi batzuk. Mago desberdinekin eta... Bai, gu astero biltzen gara, baukagu gure elkartea madeko gu lokal bat, eta batzen gara, eta gero profesionalak direnak, beren ikuskizunak izaten dituzte, neureak, besteak, eta gero noizean behin, batzen gara ja lagun modun edo, eta bakoitzak bere kontuak egin, eta ikuskizun bat, igual 6-7 magoren artean. Eta adibidez, ikuskizun horietatik, guain badakazuzu baten bat eskuartean seguru eukiko zula, ez da, bueno, bat baino gehiago eukiko zu, normal. Bai, bat baino gehiago, baina badaukatorre justo inauteriak laster datoz, eta otsailaren 13an, izango da nererria, ni algortakoan az, getxoko musike barrin, egingo ikuskizun berezia, sarrerak salgai daude, beraz, nahi da berak eskuragarri. Tanun topatu aldia sarrera horiek? Ba, online, jatzen mali badozu musike barri sarrerak, hor aurkituko dituzu, eta nire ikuskizunaren izena da Tor Magoaren bitxikerien mundua. Eta ia zelako bitxikeriak egiten ditu, bertan. Seguro eharrak, ondo. Meni gal olioa, gota barko diot. Bai, bitzak, inberdekenek, bitzak, hori pastatxo bat iteko oidek. Gehiago. Frikzioa inberdiok eharra, bale? Eta hoi laguntzeko, behitu, ona izaten dek. Gatzal hori jabota pixkat, eta horrekin pixkat frikzioain. Eta olioa gota horrena 4-5 horrekin pastatxo batin, eta gero pasta horrek gehituko jo golillo gehiago, bale? Eta zure ikuskizunak, nolakoak dira? Ze topatuko dugu zure ikuskizunetan? Ba, oso parte hartzaileak dira. Ni gustatzen zait jendeak ez jakitean ondi joango dan ikuskizuna. Eta bilatzen dudana da, beti ikuslegoren bat nerekin egotea eszenatokian. Apua sirikatu, apu bete barreak bota, eta azkenean umorea lantzea eta gustoko izaten dut. Eta nola harrapatzen dezu hor ikuskizunan, zein harrapatu berrezun, zein igo berrezun ultzara? Bat urduri xamar da ona, pixka despistauta da ona. Ikusten da zuzen aurpegi eta fiatu behar zara. Eta batutan ondo egiten dozu, eta beste batzutan ez.
Baina ze pertsona motaek gusta zaizu igotzia. Pixka lotzatia dana, oso atrebiduana eta bere lekuan jartzen diozu. Ba, segun zetarako. Oso solte baldin badago estela tokian, ba ez da hainbeste komeni, ze igual gehiagi tiraten dau, baina oso lotzati izatea ez da ere, tarteko zeu. Bazterreko gauzak inoiz ditu gainonak izaten egia zan. Horixe. Bueno, ze musu horrekin? Ez daki bota behar diodan Apur Perezin gehiago edo... Ni usteat ez, bueno, olio pixkatekin, erra itxura honek. Eta bai, inberdetena da, hogein horri zagaituten, da txukun agatuko da, behitu, armendula jarriko ditute bai zutan, urrengo mahaua prestatzeko. Eta adibes, umiei zer da gehien gustatzen zaioena umiei? Ze magia mota? Ume desberdinak ongo gehiago, bai, ez da? Baina orokorrean, gehien gustatzen zaiena da, uste dutenean, neuri gauzak gaizki atea zaizkiala. Vale, ulertze ya. Ja, buelta, moten diote ikuskizua eta behitu ze gaizki pratzen adian. Edo ni aserretzen nahi zenean. Teietaz parrei, teieta, patxatzei ez da. Larun horrelako situazioak edo bilatzen ditut, ba, eureko bai ez egoteko bakarrik pelikula bat ikusten egongo badia bezala, hor zeu zer bizia badala sentitzeko. Ba, eta hor, eta ez dakize, eta galete jozu, eta oiukak, eta... Erori da, eta hori. Ona. Hau bizak zeitxura zeigun hartzen, Erra? Tipula sopa hau, Ingo deuna da pixkat urget jogota, hor utzi murrizten, dena ondo goxatzeko, eta probatuko gatza bota jo, baina dastatu inberdet, haber zemuz dakaun gatza, haber. Ona da, baina gatza pixka gehiago hartzeu bai, bale, oso ondo. Bueno, eta umien esan dugu, eta helduei, ze magia mota gehiago guztien zailo. Ba, nagusi gehien bat, bere buruko eskema normalak, eguneroko kontuen eskema hori apurtzen denean. Bapatean zeu zera arraroa eta niozu jaben, ere begien aurrean ikusi dut, eta nola posible. Eta ez dut ikusi, ba, ez da? Ez dut, sentitu ez dut, zer da posible hori. Ba, hori, zentzazio hori. Azkenean da, hori nik txikitan eta nabaritu nuena, eta zentzazio horrek da nahi bultzatzen dagoena. Eta adibidez, holtzan beti bakarri zaude, badakazu gonbidatuaz gain zure kolaboratzaien bat, edo lako ikan, edo... Bai, ikuskizun gehienak nire kabuz egite ditut, baina beste kide bat daukat, beste magoa dela, Txoborro, bere izena, eta berarekin baditut beste ikuskizun batzuk, biok batera egiten ditugula eszenatokian, badaukagu bat baita ere bakeroen jantzkera jartzen dugula, eta saloi baten sartzen garela, eta, bueno, western moduko bat. Osea, que bai, agia esan, zuetzak hori goxagarria izangoek, ba, ekitaldi desberdinak euki, eta ez beti berdina errepikatzen ibili, ez da? Egia da, nola, bueno, azkenian ikuslegoak parte direnez, eurek hartu emonadeko guestenatokian, ba ez da beti ikuskizun bera, eta horren naiz eta gauza berak egin asko aldatzen da, ba, umia zelangoa dan, edo nagusia zelangoa dan. Edo bai, holtza erraldoi badan, holtza txiki bat, edo... Edo giroa sortzea, batzutan oso giro polita sortzen da herri txikietan, hor danak ezagutzen direla, eta nagusi bat atera, eta danak azten dira barrezka. Segun zezate jozun, edo... Zirika engo diot, ez da? Claro. Eta sasoietan, ni pentsatet, ez dakit, musikeruak udagaraian dakaen bezala beti lan gehiago zure sasoia honare bai uda da, edo... Uda sasoi hona da, baina pasatzen dena gure kasuan, gabonak dira sasoi potoloena. Bai, azkenean gabonak oso... Zagu bezala, pastelerua bezala. Hori da, gabonak oso murritza dira, eta egun berdinak dira, magia jendeak ikusina dagoenean. Ordune, dana pilatzen da egun berdinetan, eta gora eta bera ibiltzen gara, bai. Eta gabonetan, adibidez, noaino juntzea, nuneaino juntzea ikuskizunak ematea? Oso urrutira tokatu zaizu gutia? Gehien bat Euskal Herri mailan. Ba, ni algortan bizina zela, urrunena topatzen dodana da erronkari, adibidez. Horko herriak, baina bestela batzutan gertu, beste batzutan urrun, bueno, hori... Deitzen jen lekutikan, alegia, ez da? Lanaren partea da hori. Ez dakitago gehiago eta dio bat dio. A ber, bizak hau ze gauza hona indeken, Bizak ze gauza hona indeken. Magia be bai, hori ja listo dakau, magia indezu. Nik lagun bateko hori izatezin maguan itzala bitu gauza hona. Hau gero botako jogor gainetikan, eta ezin jo befungo zaio. Eta gero besti ingo deuna, armendara tostagoiekin. Bate lagun batek esatezin, imagu aiz! Zeratikan, oporretak juten nintzen behakin, Paulo García deitzen da gaina beha, zauztarra, eta arek esatezin. Etziok ezer jateko! Eta nik juten nituan neberara, eta esan ditxon, badakau bexamela, dakau arroz esnia, dakau... Hori horretziok.
Zure txistera... Imagua, Zure txistera oskailuan, da? Bai, nire txistera oskailuan dago. Animalik hartu eta jakiak bilakatu. Bueno, hemen gelditzea, ikusi zuen, gazta nindetena da krematu pasa hemendikan, ikuste zuen pixka beltza daula, azpin pixka peatu zeit eta horregatik birrinduet eta hemendikan txukun lagako deu fin-fina, bitu sopita 6 txura hartzen nahi zaigun, eta guain bueltan ningo deuna da, arrautzak zuritu, prejitu, majaboi prestatu, eta sopa labian sartu, gazta ondo jartzeko. Eta bitarte jungo gea beste reporte bat ikusta. Ados? Eta zehazkinoa jungo gea, Iñaki Otainon gaina jungo gea, bere arrautzak eta olioak ezautzea. Oazen bertara. Kaixo guztioi, ongi etorri gure uzpiaketara, ni Iñaki naiz eta Añorgan Oiolanda arrautzak ekoizten ditut. Entzuten duzen bezala, oioak ateratzeko gogoarekin daude eta atea irekiko diegu orain. Txikitatik baserrian egon naiz, inguru polit hauetan, eta beti gustatu zait animaliekin egotea. Horregatik, duela 3 urtez, oilotegi hau eraikitzeko erabakia hartu genuen Euskaberren eskutik. Proiektu familiar bat izan da, baserritik duintasunez bizi ahal izateko aukera eman diguna, eta ordainez ingurumena eta animalien bizikalitatea bermatzen saiatzen gara. Horren bitartez, goi mailako arrautzak ekoizten ditugu. Landa oioak aske ibili daitezkeen oioak dira. Zelaian eta basoan ibili daitezke. Partzela hontan, 30.000 metro karratu ditugu, eta ditugu 6.000 oioak hemen ibiltzen dira eguzki hartzen eta lur bainuak hartzen. Horrek laguntzen die desparasitatzen eta lumaren distira mantentzen. Ikuste dutuzuen oio hauek, Isabra arrazekoak dira, lumaje gorria dute eta oso ondo moldatzen dira gure manejora. Arrautz kopuru ona jartzen dizkute urtean eta errendimendu ona ateratzen diagu. Egun osoan daukate aukera ateratzeko, baina eguraldiaren arabera batzutan nahiago dute barruan geratu. Adibidez, eguzkiak oso gogor jotzen badu, gaizki pasatzen dute eta itzalean hobeto egoten dira. Neguan eta udazkenean, hotza handia ez bada, nahiko ondo jasaten dute eta oso gustora ateratzen dira. Gure egunerokoa goizeko 6-an hasten da, 8 orduz lo egin ondoren prest daude arrautza zuzenean jartzeko. Landa oioak ezagutu dituzue eta orain gure eguneroko lana ezagutuko duzue, arrautzak biltzera joango gera. Hau da gure mailena, hemen biltzen ditugu kabiotan jartzen dituzten arrautzak, eta zinta honen bitartez iriste zaizkigu lekuntara. Hemen eskuz kalitate kontrola egiten dugu, eta salmentarako balioa dute arrautza guztiak baztertu egiten ditugu. Hemendik aurrera, makina honek lagunduko dit palesean arrautzak pilatzen, eta palesa osatutarakoan gordeko ditugu hozkailu gelan. Egunon batean, 5.400 arrautz inguru jaso ditzazkegu, baina oioak adina aurrera dijoazen neurrian kopuru hori gutxitzen juten da. Elikadura guretzat garrantzi handia du. Horregatik, kanpoan jaten dituzten xomorro eta xixarez gain, ematen diogun pentsua 150 artoaz osatua dago. Horrek ematen dio arrautzari zapore eta kolore berezi hori. Oiolanden arrautzak besteengandik tamainuz eta kolorez berdintsuak ematen dute, baina kanpotik oskola indartsuagoa da eta horrek laguntzen du barruko arrautza hobeto mantentzen. Arrautzak palesan prestatzen ditugunetikan, Euskaber kamioia etortzear arte 2 egun pasatzen dira, eta geroan estutxeetan enpaketatzen dituzte, eta esplotazio bakoitza dugun kodigoa zigilua jartzen dute. Horrun salmenta puntuetarako prestatzen dituzte. Eskerrik asko zuen bisitagatik eta Joseba, naduzunean ongi etorria zara, zure sukalde trebetasunarekin eta Euskaber arrautza hauekin ziur otordu bikaina aterako zaigula. Beste bat arte, gero arte.
Haupa, Iñaki jauna, eta gora ire arrautzagi. Mila esker, eta ze gauzat txukunagaken ordana jarrita. Mila esker, eta gu danoi elikatzeko jarraitu lako txukuniten, eta gu hemen jarraituko deu koxinatzen. Bueno, hemen indeuna da, arrautzak zuritu, behitu sopa zeitxura hartzen ari da, mermelada bat emate honek, mermelada bat. Bingo deuna gero abontzitan sartu, gazta gainen bota, ogila jarrita geho, eta gero ingo deuna da, labian azkenengo ikutu eman. Ingotena da gauzatxoa, behitu hemen, bixerra moztuko ditut, ogi hau xigortzen jartzeko, behitu bat. Ni usten dut 3 pusketa bakoitzantzako nahiko izango diala. Eta honekin batea, ez dakit, beste magia atxo bat ingo aldezuin, batxa gartzeko, Bai, ogi hau egorri ikutuko ditugu, eta adi ongo nago, bale? Bueno, kartekin ingo dugu, bale? Bale. Zure laguntza balko dut, bai? Bai? Venga, baldenak geldikan utziko dugu. Pokerreko baraja dugu, bale? Bat hartuko duzu, zuke nahi duzuna. Iketxian pokerrian da irabazteken nian jendea esango, gaurre nola bidez. Trampak ikuste dira, zen gure oso. Bat, a ber, ni gustatzen zait, bizak, hause. Eakutsin behar dio jendea, zugaldez ikusi? Berdin du nik ikustea. Bai. Vale, behitu. 6 pika esate hau. 6 pika, oixe. Eta jarriko diozu, zeure izena, hor erdiko partean, edo Sukal Herrian, edo gure oso. Vale, venga, J. Bakarra izateko munduen. J.A. Horrela, xe. Haupa. Ja. Vale. Erakutsiko dugu. Erakutsi lasai. Bai. Bueno, pizkat ziketu behar da, bai? Ondo ateatzeko. Eta erabiliko dugu sardezka bat. Vale. Sukaldeko magia. Nik euki behar dut. Bai. Egingo duguna da, zeure karta tolestuko dugu pizkatxo bat, horrela, erditik. Eta berriro erditik. Eta sardezkan zatuko dugu, bale? Hortxe. Horre euki, bale? Nik beste bat hartuko dut, adibidez seiko erronbua, eta baita ere, neure izena jarriko diot. Tor. Hortxe, tor. Vale. Eta, ziketu behar da bizkatxu bat. Hortxe, seiko erronbua, zeurea zen seiko pika, diferente. Seiko pika, bai. Kolore eta guzti diferente ikuko dugu, bai. Ordu, nehingo gana izango da, tolestuko pizkatxu bat horrela. Eta baita ere, nire sardezkan jarri. Horrela. Eta nahin, ikutu magikoa falta. Hartu horrela puntan, eta horrela besteik ez, Oixe, listo? Aiak esan guain hemen bestia zekatela, Aiak ilia hartu. Beitu, atzamarren puntetan, hemen txe. Doizen aukenteatu. Kauen sos. Josebana. Eta bakarra sinatu duzu, Eta ia, esteteko zena. A ver. Nere zina, eske hori india, guantxe. Dai tortilla, me katxiz amar, torri, harra india, aquí. Jarraitu alduzu zurearekin, bai. Bai, igirian jarraitu zak, erken nik hori ez tarrapatuko. Ai, ama. Nola itek hori, a ver. Nola naukenteau, nola izen naukenteau, Joseba, adio, nahi. Baino ez, alperriek, Nek ere. Da kasu ez dakit, ze arte, giota adio edoten baiz, giota saioek arrapatzia. Urte asko ematen ditugu, eta hogenetakoa da, baina urte asko ematen ditugu ikuslegoaren atentzioa non jarri jakiten. Ba, ez da, eta horra area bideratzen daunean, jataan bestea, ez da? Guk bideratu egiten dugu jendearen atentzio. Oso ona, eskerrik asko. Zutitu eskerrik asko. Ema jo, majau gai hori hobeton kaketa, Ema jo, keme guain berdinen goileno, almendrolekin, bale? Almendrola batako dituk, gio batzui pixkat, honi batzui, peresi pixkat. Lehenengo olio gabe eta gero... Oidek. Bale, eta hemen inbiar deuna, esan deun bezala, marmelada oin deuna tipulana, ingo deuna da, plateraratu, ogitxua jarri, gazta eta laberatu. Eta hoi iten nahi dan bitartean labian, gogeana da, arrautzak, errebosatu eta pregitzen. Ai, ama. Bueno, eta... Galduta geratu zela, Galduta gelditu, no? Etxekit ez da ze partetan itxaken errezetakin. Ai, ama. Ze hona, baina, hau iteko ere pazientzia asko biardek, asko ikasteko zenbat aldiz ingin biardek truko bat ondo inetxian. Askotan. Eta zeiten dek, izpiluen aurren, edo izpilu ikestek ber, edo ondo etortze izpilu ikitzen. Izpilua gauza batzuk egiteko ondo dator, eta beste batutan, igual grabatu, mobilarekin edo, eta beste batutan, familiare galdetu, eta familia eta lagunak eta badauz kokoteraino publiko egiteaz. Ai, ama. Eta, adibidez, familian, zein dazkak gehiago? Helduak, gaztiak, edo zenei tokatzezek, adibidez, gamonetan zenei hor naiz entretenitzen hor mai inguruan? Gira esan da, txikian nintzanean egiten nuela
gaztetxoagoa. Orain ja zote egiten, zeia nekatuta nago Gabon tartean, hainbeste magia egiten, eta orain ja familiak gutxiago ikusten dago, ezta? Baina gogoratzen dut hor, nire aitit eta matxien etxean, justo Gabon zarrake kanpaiak eta montagero, nik neure aitaren jaka bat jarri, hemendik heltzen zitzaidan mauka, baina horrekin magia pixkatein. Eta hau adibidez, guk sukalden esatean bezala recetas de autor, no? Gure ganatzen ditugun erresta horiek. Zeratik, azkenien ia dana inventauta da, baina gure ikutua gartzen dugu eta gero gure etxeko errezeta egiten dugu. Magian berdina gertatzen da, antzeko zerbait? Antzekoa da, azken finean, naiz eta magia bera izan, gero aurkesterako moduan eta zeure ikutua ematen diozu eta gauzak moldatu zure izaerara edo zure humorera edo dana alakoa. Baina normalean gauza berri bat sortzea oso zaila da. Beti izaten dira besteren moldaketa bat edo horrelako. Ikutu bat eman da. Bazukaldean bezala. Ekuk esaten duen bezala. Nik esaten, nek kruazena errezeta indet, baina nahi izeko keakutzi ziniten, gero eonitzan Bartzelonan pixkat ikasten, da gero pixkat aldatu nuen izeko errezeta bestia eta nire errezeta. Baltzeko zerbait, no? Ez dakit, aneri zehozekuta behar diodan edo... Ez, lehenoko itxura berdina guain, oiek osto batzuk bota. Berriro. Ez hainbeste leheno bezala, pixkat, hoi manjatuko dugu, eta listo, hauek, gratinatzea dijoaz labera. Bale, bat hemen, eta bestia onduan. Eta hau, gratinatzen nahi dan bitartian, ingo deuna da, arrautzoiek irina. Arrautza eta hogi xeituti pasa, eta hemen dakat olioa prestatuta prejitzeko. Hemen dakaula, gaztan krema inda. Bagoa zaurrak, inbiarretena da, hau ja, kendu hemen dikan. Eta esan dako, hau berua dakau, eta hemen errezingo dugu, Irina, arrautza, hogi xetua, eta prejitu. Eta bakizue, betu nola gehatu zaizkigun, hemen honaiz, kontuz, betu nola da hone, Barruti xamurra dao, hola gehatu behar du, Ingo deuna da, irina pasa, irinetikan. Vale, ogira. Bueno, eta hurrengo ikuskizunak, guain zer dakazu, udar arte pixka lasaio ibiliko zea, o nola dakazu? Bueno, Gabonak eta gero beti lasaitzen da pixka kontua, baina gero ja inauteriak azten dira, eta, bueno, denetarik, batutan enpresetara joan behar, eskolak, kulturetxeak, apura, denetarik. Todo terreno pixkat izan da. Inauteriak da pixkat ere bai... Bai, horre, asteburu bat dago, pare bat... Txontxongilokin da magiakin zer ikusia dakan zerbait, ez da? Bai, diferentea da, ze umeak etortzen direnean estenatokira magia egiteran erekin, bat izan alda Spiderman, beste bat izan alda Frozen, beste bat izan... Claro. Ona. Bueno, eta bestela, zuri kontratatzeko zu gure... lantokian urte bukarako afaita etortzeko edo ikuskizunak emateko, nola kontratatu altzaitu? Bueno, nire web horrian hor informazioa daukat, ikuskizun formatuak eta abar, tormagoa.com, eta hor informazioa guzti da eskura. Hor eskuragarri guztia. Ondo. Badakizue, festagiruan nahi basua alaitu, beti mago bat beti ondo tortzea festagiruan, Bueno, honei arrautza, eman diot buelta, eta barroaino iritsi baino lehenu bero guztia, inbiar dana da, atera bertatikan. Eta gaina nola prejituta da hon, beti papelien ateatzen badeu, hobeto. Vale. Hau listo dakau, listo. Eta bani joa bestian bila. Bueno, hau bai, bila batea sartuko ditut hauek. Alo loko. Bat, eta bi. Vale, eta bani joa, zemuz dakaun, hor labian da ona. Ni usten dut, hau urtu zaizkigu ja. Ateako deu, hori atea, eta platera eratu inbiar deun dana. Osondo. Hau listo. Epa, labeitu sopatxua, Ze itxura dakan. Vale, bestia ere bai. Epa, hau kontu zibili beti, beru egotea, Hau, takeo maira eramaten danean, abixatu inbiar da. Zer eramaten dezuen, da nola. Ez dela jendia erritea. Bueno, eta magua izatetik, alderik onena zein da? Zerrek betetze izu gehiena? Ikuslegoaren aurpegiak, ez da? Oin zeube karta ikusi dozunean aldatu indala batetik bestera, aurpegi horrek da, azken finean ogibidearen benetako... Dirua baino hori da askoz sarmagarria, bai. Ona. Bueno, hemen txe, azteko eta behin 1000 esker, indezuna gatikan, behitu ingozuna da, ai, bero zeudeketa, Joseba. Inberdekenak hemen, bota berdiak mahaua pixkat, aurrenengoa indezunana, bale? Bai. Batei pixkat eta beste pixkat. Eta bigarrengo erabiliko dugu arrautzei botatzeko.
Eta arrautzi botatzeko, behitu, hemen jarriko deu. Hemen ingo deuna da. Ona iz, tor. Ezin hobe, hemen gaztai honei bi buelta eman. Hau, behitu, jarriko deuna da. Gaztak rematutxo hau hemen azpin. Horrelaxe. Pare bat arrautza. Horrelaxe. Honei bota, eta zeo segeio faltaltzit egiten arrautzorrei jartzeko gainean. Bai, arrautzak, banekin arrautzak zeo segeio jarri niola. Bai, hola bota. Beste ere bai. Eta arrautzatxua gainean. Bueno, lagunak, hasteko eta behin, mi esker horre bateatik. Iri eskerrik asko honea etorri eta guri eman diguken momentu goxo hauengatik. Eta jarraitu jendia ere bai, goxatu arazten, eue bai goxatzen, eta gu hemen jarraituko jau, koxinatzen. Mila asko. Hore handi bat. Plazer bat. Hemen dakazue. Tor magoak, magoan nazioarteko egun handian indako platera, beak eta nik. Mila esker laguna. Gero arte. Jo.